B. Munduko gauza guztiak gastatzen dira. Gastatzen da osasuna, maitasuna, deseoa, bizioa, gutizia, bizia. Eta errezen gastatzen da munduko gauzarik iraunkorrena, gogorrena, dirua. C. Siboneitik, kubanakanera, goagironek, egunero janen dut nire arrozaranke pizka. Egunero moldatuko dut nire trokela. Egunero ikasiko dut nire aleman edo turko lezioa. Egunero hartuko dut nire katizima. Egunero sentituko naiz prestua. Eta posible da, noizean behin, ninarekin ohean sartzeko, burges bekatua kometi dezadala. D. Dirurik ez dagoen egunean, ez da gizonik erosiko. E. Azularrek eman zion, Euskal Herriari itzala.